Emilio Salgari. Emilio Salgari 1872ko abuztuaren 21 jaio zen Medonan, Italia. Hil zen 1911ko apirilaren 25ean. Kazetari bezala lan egin zuen. Egindako liburu guztietatik garrantzitsuenak hauek dira. Los Tigres de Montparnasse, El continente misterioso, El hombre de fuego, La ciudad de oro, Invierno en el polo norte eta La costa de Marfil. Ekonomia arazoak izan zituen eta bere buruaz beste egin zuen. Espero dut asko gustatzea.